Eguneroko lanean murgildua dabil Fran Garagarza. Denboraldi laurdena osatuxea, gustora talde erakusten ari den mailarekin. Ematen du pausoak onak direla, baina errespetu handia. Partido denetan konpetitzen du eta aukerak egiten ditu. Bueno, bidea hortik doa. Pertsonalki abentura berri eta berazgarria izaten ari da urtengoa. Bera ere bi denboralditan bigarren B mailatik lehen mailara, aldaketa askotxoren lekuko izan da. Eibar marka indar gehiago dauka orain dela 2 urte baino. Eta orain dela 2 urte telefonoa deitzen zeinuen zuk agente bateri, da igual esun hartzen. 12 jokalari berri etorri dira udapartean Ipuruara. Batzuk jada pieza garrantzitsu dira Garitanorentzat, beste batzuei dezente ari zaie kostatzen. Haude, baina izen horrek pausoak eman behar dute. Denak eukiko dute behaien momentuak, eta behaien momentuak iristen dianean izan behar dira oso garrantzitsuak momentu horretan. Fran Garagartzak ondo daki denboraldi berezia, luzea eta gogorra izango dela, prest egotea oso garrantzitsu.